Gipuzkoa plusek da, kizuen bezala, 2000 bostuen biztan lehazpiko Gipuzkoan dauden berrogeita zortzi, talaster berrogeita behatzi herri hoietara nagusiki, eh, naiz eta ikuspe joro baduka, baino baina eh, neurri hondi batean berrogeita zortzi herri hoietara eratuta dagoen eh, programa bada. Azkenean, ba, landa ingurunera eta herri txikietara, oso txikietara eratuta dagoen programa bada. Eta e, gure gaurko agerraldi honetan nahi duguna da saldu, ba, e, plangintza bat, e, ulda, ultra azkarra e, edatzeko justu, ba, erritxiki hoietara, eta azkenean landa e, ere mu guztira. Ikusten duguna da, olatu bat atorrela eta olatu hona dala gipuzkoaren zako, zenbait operadora ari dira, herri txiki eta oso txiki eta eramaten banda zabala, eta e, guk uste dugu, hori e, osatu beharra dagoela eta errentagarritasun ekonomikoa argi ez daukaten lekuetara eramateko ere ba, laguntza bat eskainiko dugu, alde batetik, deialdi bat egingo dugu, eta gero baita ere iguste dugu urrengo urratsa egin behar dela. Alegia, herri txiki, auzo txikietara iritsiko da internet, e, banda zabalean, banda zabal ultra azkarrean gainera, baina urrengo urratsa egin beharra dago. Alegia, baserrietara eta kaskoetatik urrun dauden ba, guneetara ere e, edatu dago. Eta hori da gurtzako gaurkoan e, egingo dugun e, proposamen garrantzitsuena eta nere ustez baita ere berritzaileena. Nik uste dagoela e, guk egiten dugun movimentu horiek e, dio da bezala olatu bat hartuko du eta olatu hori era, iritsiko da gipuzkoako ba hogeita e, markatu berrogeita zortzi herri txiki hoien e, populazioaren ehuneko laurogeita hamar arte. Verás, Unión Europea en el Valle de Santa Sacagú, Gipuzcoa Oso parte importante de batek Oso Guillengo Zabal batek Elquico Duela, Banda Zabal Ultra Azcarra aukera Programa en Vides. Pensamos que el programa que hoy presentamos eh, ataca directamente a la desigualdad en el territorio y también ataca directamente ...a eh, la, eh, al desequilibrio de territorial. Es un movimiento que incide directamente en la calidad de vida de. De muchos ciudadanos y ciudadanas del territorio de Guipúzcoa. Y pensamos que es un movimiento importante. ¿Por qué? Porque eh, realmente en el futuro la ciudadanía cada vez va a necesitar eh, una banda ancha más rápida. Y el hecho de que en Guipúzcoa contemos con la posibilidad de que esa banda ancha se extienda al conjunto del territorio, da, da igual sea de, a un, en un entorno urbano o un entorno más rural, pues yo creo que eh, es un. es una acción o actuación muy importante para el conjunto de la ciudadanía del territorio. Gure el da la herri txiki hoeek ere erakargarrik egitea. Ez ditugu bizitzeko bakarrik nahi, baizik eta baita ekonomiko aktibidade batekin, eh, beraientzako zerbitzu bermatu, erakargarriak eta leiakorrak bihurtzeko. Lo que queremos hacer de esta manera, nuestro objetivo principal es apoyar que la banda ultra rápida Es importante resaltar que es la mejor opción que podemos ofrecer a nuestros habitantes, eh, llegue a todos los rincones, digamos, de nuestro territorio de Guipúzcoa. Porque queremos garantizar no solo el bienestar de estos pueblos, sino también que se conviertan en centros de actividad económica y convertirlos en centros atractivos, competitivos para sus explotaciones.